Bueno, hemen eguzkirik ez dago, lurrarik ez dago, bueno, lore hau plastikozkoa da, eta ulertuko duzuen bezala, toki hau ez da lorentzako oso egokia. Bueno, orain, nire aurrean lore ugari ikusten ditut, eta horrek asko pozten da. Adibidez. Eskerrik asko. Zure azat polita. Lore bat entzako. Bai lagunok, baikortasunarekin bizitzen ikasten ari naiz. Beraz, bai eta bai, zabaldezak baikortasuna lau aizetan. Nik aktore banaiz posik, eta lagunok, eta neska lagun izaten badut, oso posik. Behar gadut besterik, bai! Loteria irabaztea, 2.000.000 euro! Beti antzinen, atxikatuko ikasuta.